Durangoko azoka. Udaleku feministak. Kooperatibak. Anaitasuna. Greba orokorra. Dantzak. Zeruko argia. Lehen jaberri eguna, Iruña. Herri unibertsitateak. Egin. Ikastolak. Martxa eta borroka. Gau eskolak. Baiona. 1987. Auzo elkartea. Euskaltegiak. Eskola gorriak. Udako Euskal Unibertsitatea. Ikurriñak Elizeta. Punto iora. Utsadurarik ez, Erandira. Ez dokamairu. Musikerria. Erromeria. Mendi elkartea. Egunkaria. Rock radikal basko. Iraiak 1987. Txalaparta. Torturaren aurkako taldea. Transmisioa. Herriko taberna. Askatasuna. Bertso eskola. Coca-Colari boikota. Ahatxeterik ez. Kale borroka. Gaztesarea. Astra. Bertsozale elkartea. Ongi etorri errefuxiatuak. Udalekuak euskaraz. Itoi. Lemoi. Bakegia. Euskaldunako zubia. Ardeak. Egizan. Lur. Errigora. Askaguntza. Martxoak 8. Kanbo. Gara. Txoko eta elkartea. Ikasle eguna. Bai euskarari. Bai Euskal Herriari. Kilometroak. Turistifikaziorik ez. Esprai pote eta brotxak. Ena. Presoen alde, mimo eta solidarioa. Gaztetxeak. Txantxikua. Aritxulegi. Euskoa. Txotzak. Uema. Herriurratz. Laborantza gambara. Topatu. Jai egun arrotzei. Intsumizioa. De eredua. Udalbiltza. Gazte topagunea. Korrika. Euskal Jai. Herria. Herri komunikabidea. Amazortzi, larogeita mezortzi. Izpura. Esperantza frontoia. Aterki laranja. Herri arrezia. Boloñari ez. Kateatzea. Tafaiako kioskoa. Ondarruko zubia. Garez. Zambala, martxa eta akelarrea. Gora langillo morroka. Gaindegia. Basoa euskara. Urtsintxa. Arroza zarea. Euskal Herriak amaika kolore. Euskal memoria. Euskal Herriko eskubideen karta. Aiete. Labore. Gazteraiki. Emakumeon mundu martxa. Duina. Kontua ez da oneraino heldu garela. Kontua da zer egitera goazen. Baietza sortzen.